Bueno, egunon, niri lanbide heziketaz aritzea tokatzen zait. Hezkuntza barruan lanbide heziketa gelditzen dago pixka bat, bigarren maila batean ez, baina nola baita nahi txikia ezela. Eta konkretuki niri Bidasoa institutuko edo Bidasoa lanbide heziketa institutuko nola bait Ulibarri programaren eraginaz eta nola moldatzen garen. Aipatzea, Irunen kokatuta dagoela, Bidasoa institutua, Gipuzkoako muturrean, iparralde eta Nafarroarekin mugan. Orduan ikaslegoa, alde batekan Irunen bertan euskaren erabilera 12% edo inguruan dabil, Bortziriak eta Naparraldetik, Naparrak hemen ditugu alboan, baina gero handikan etortzen diena euskararen erabilera normalagoa ondute, baina baita ere Oarsoa aldetik jasotzen dugu ikasleak eta hor denetik dago. Batzuk ondo moldatzen diena eta beste batzuk erdipurdi edo. Aipatzea, nolabait lanbide heziketan euskeraz, gutxi gorabehera 1998 datua ez du lortu, baina nire referentzia hor daukat gure eskolan, beste eskola batean bilen, eta garai hartan edoia euskeraz klaseak ematen ziala. Beraz, beste eskoletan 40 urte edo 30 urtetik gora baldin badijoa, lanbide heziketan lehenengo hasierako klase haiek hartan hasi zian, baten bat igual badauka beste referentzien bat, baina neria hor nunbaiten kokatzen da. Hori esan da ere, Bidasoa institutuan 2004-2005 egin zen lehenengo aldiz eskaintza, beraz, orain dela, 6-7 ikasturte. Hala ere, garai hartan 11 ziklo baldin baditugu 6etan eskaintza egin zen eta 3etan lortu zen eskaintza hori betetzea. Orduan, kokatzeko nolabait nahiko movimentu berria izan daitekela Bidasoa institutuan. Berez, 2003-2004an eskaintzarik ez zela egiten eta gerora egoera hobetzen joan da noski, eta momentu honetan, kurtso guztietan, 11 ziklo ditugu, 11 zikloetan eskaintza A eta D ereduetan egiten dela. Zer baldintzatzen du gure nolabait etorkizuna edo gure jarduera ikasleen matrikula. Eskola gehienetan, DBH-ren hezkuntzan eta arautua edo finkatua dagoela A eredua, D eredua, B eredua, gaur eguna eredua ia destea agertzea dagoela, baina D eta B eredua eskaintza hortan egiten da eta jende horra matrikulatzen da. Gurian, A eta D eskaintzen dugu eta ikasleek aukeratzen dute zertan matrikulatzen dira, orduan ja atzetik ez daude gurasoak. Gure ikaslea dauzkate 17 urtetik gora, 16-17, 22, 23, 24, bai. Orduan, segun bere hezkuntza garapena nolako izan den, erabakitze dute. Eta, batzuk etortzen dira motivazio horrekin euskara ikasteko, beste asko, gure eskoletan edo zuen eskoletan ateatzen diren bezala, joera, batzutan A eredura jotzen dute. Horrek zer eragiten digu, urtero planteatzen dela, zikloa nola ateakoan, zein eredu linguistikoetan ateako den. Horrek zer eragiten digu, bai irakasleen aldetikan, prestatu behar duzuela materiala urte batean euskeraz, horrengoan ez dakizu nola ateako zizun, agian erderaz, gaztelaniaz, agian mistoa ateatzen da. Orduan, mistoa ez dakit figura esautzen duzuen, ordu batzuk ematen dira euskeraz, euskaldunentzako, eta erdaldunek hartzute ordu guztiak gaztelaniaz. Berez, erdaldunek gaztelaniaz eraitzen dianak ordu guztiak gaztelaniaz, eta euskaldunak erdia edo gaztelaniaz, beste erdia euskaraz. Holako formula bada. Orduan, gure eskuetan hila ez dago eragitariz, matrikulatzea etortzen direnean, batzutan egoten gira gainean, beratzen dugu nundikan etorri diren, ikastolatikan etorri baldin badia, azten gira irakasle departamentutako jendea, juten gira begiratzea, matrikula nola egin duten, berriro atzea deitu ikaslea izu, hau, ez nik erderaz egin nahi dut. Boi nahiko gogorra izaten da, lehenengo eskola apuntatu eta eskolatik handeitzea jendeari esateko haizu, ez alzu komeni, ez alzu nahiago euskaraz aritzea eta. Izaten da pixka, baina hori biltzen gira. Hori esan da, badatu batzuk. Esaten nintzen, 2003-2004an ezan eskaintzarik ikusten dugu lehenengo zutabean, eskaini, ereduan eskaintza zian 11 ziklo,
beti, egiten badugu ezkerretik eskubira, irakurketa beti 11 zikloik eskaintzen dira gaztelaniaz, euskeraz, honetan daukagu, D ereduan hemen daukagu, 2003-an 0 eskaintza, gero 6, gero 7, eta 2007-2007 guztietan eskaintzen da D eredua. Gero ipatu du, pixkator, klaustron bertan ere tensioa sortu ziren, ematen du, hau gaindituta, nibentza gaindituta jotzen nuen, aurretik anibilitako eskolan, dena euskera ziten zalako, edo gehiena, eta hemen berriro hor plantatu den duen, azkenean 2007-2007 aurrea, eskaintza egiten da bi ereduetan, eta gero ikasleen matrikularen arabera eredu bat atatzen da edo bestea. Hor bai ikusten dela, B eredua ez da eskaintzen, ez dago eskaintza egiterik, baina mistoa ateatzen da. Ikasleen kopuruen arabera dago minimo bat, minimo hori gainditzen denean, espada nahikoa talde osoa D ereduan aritzeko, mistoa ateatzen da, eta hor ikusten dela A eredua gehi B eredua beti 11 ateatzen diala. Eskaintzen dira 11 ateako aurten, 11 A ereduan eskaini, 6 atea dira A ereduan, 5 D ereduan beti 11. Eta gero D ereduan bakarra atea zaigu. Datu hauek horra ikusita grafika batean ikusten malin badugu, ez dut gehiagi liatu nez, hemen grafika dago dena, eskainita, lortua, A lortua, B lortua, D eskainita, D lortua, eta D gehi B. D gehi B honetan, zentratuko naiz, da marra hau, hemen egiten dugu marra hau, eta hemen puntu altuena hau izan zen, 2009-2010ko ikasturtean, horrek zer esan nahi du, ia 11 ziklotan, eskaintza egiten den 11 ziklotan, 9 lortu zala ikasle euskaldunak euskeraz klaseak hartzea. Edo 100 D ereduan, D ereduan 3 ateazien, edo B ereduan 5 ateaziala. Okerrez banago, bai. Ez, hau da, ez, barkatu, 6, hori da. 6 gehi 3, 9. Orduan, ze suposatzen du horrek, euskaldun guztiak edo D ereduan aritu ziala, edo talde mistotan. Bi ziklotan izan ezik. Eta hori izan zen punturik nolabait altuena, edo erantzun edo, gure aldetikan, altuena. Eta gero berriro grafika, berriro bera etorri zaigu, pasaden urtean, berriro pixkat errekuperatu da, baina ikusten duzuenez, grafikek, eskaintza aldetikan bai, 0, D ereduan 0 eskaintzetikan, 6, 7 eta 11 eskaintzea, eskaintza aldetikan, baliabide hori nolabait eskolaren esfortzua egina dagola eta guztientzako eskaintzea, baina ikasleen gogoa edo matrikulatzeko unean, horrek baldintzatzen duela eskolaren gerora. Irakasleen aldetikan, holako garapena ere izan da, 2003-2004an ez zegoen bigarren perfila, bigarren hizkuntza eskakizuna zuenik, zegoen inor, egun, 56 lanpostuetatik 20 bigarren perfila dauzkagu, gainetikan lehenengo hizkuntza eskakizuna dauden beste 15 irakasleen bigarren perfila ere badute, nolabait plaza hartu dute lehenengo perfila, baina beraiek ega edo pareko titulazioa badute, eta horre, erabilia aldetikan, nabaritzen da, mugimendu handia izan dela, kontuatzen baina izan dela, hori, 2003-2004tikan batzuk bat zeuden, irakasle batzuk bat zeuden orduan, baina eskaintzarik ez zegoen eta plazarik, irakasle baldin bat zegoen plazarik ez zegoen bigarren perfil horrekin, gaur egun, 20 plaze daukate perfila, beste 15 badute, eta erabilia hobetu baldin bada ere, oandikan badia beste 16 irakaslek, perfilik bater ez dutenak, eta gainera dira militanteak, baina beste altigan, bai? Askok, denak ez, baina batzuk bai. Hori ikusita eta lehenengo eta bigarren perfila dauzkaten irakasle batzu, ez dugu zer asmatu, mintza laguna martxan jarri genuen lehen urtean. Nolabait, programa barruan, hizkuntza normalkuntza programaren barruan sumatzen genuen, irakasle batzuk, hor ari ziala euskaldun pasiboak edo erdigalduak, eta orduan, kalean eta beste topagune bultzatuta eta mintzalagun ekimena hor ezaguna genuen, edo horri mailan behintzat martxan genuen gure bai, eta eskolan bertan plantatu genuen, honekin aurrera egitea, eta lehen urtean 6 laguna puntatu ziren,
haiekin bitalde egin genituen, ordu beteko hor aritu ginen klaseak ematen, eta bueno, oso positibotza jo genuen, eta aurten berriro martxan jarri genuen. Aurten berrikuntza bat plantatu genuen, nolabait, ibili beharrian, ni teknikari bezala beraiekin, ordu bat edo bestea lantzen, ea posible ote zen departamentu guztietan olako taldetxo bat sortzea, zein gara harreman zuzenagoa zara, eguneroko gero lankideekin harremanean dauzun horrekin aritzeko, baina ez da posible izan, aurten berriro beste 5 irakasle daude, eta bi talde osatu ditugu, eta horari pixka bat, hori, nolabait dinamika horretan, euskararen dinamika horretara jendea erakartzen. Beste atal batean, lanbide heziketan eta handikan hor ikas materialarekin, hor ere hutsuneak badia. Material batzuk euskaratuta daude, hor jakin bai, hor duzuen elbide horretan, jakinbai.comen eta lanbideki, bere garaian ikaslan edo lanbide heziketako zuzendariek egindako elkarte hortatik bultzatua, eta gero Eusko Jaurlaritzaren diruarekin, ekimen hori martxan jarri zen, eta hor liburu asko baldin badia ere, denak ez daude, eta zuendako gehienak klase emateko, bai euskera, bai gaztelaniaz, bai matematika, fisika, teknologia, eta gainontzeko ematen duzunean ez duzue apuntea prestatu behar, hemen handikan jarraitzen egia, edo jarraitu behar dugu, gure apunteak prestatzen, baina, hala eta guztiz ere, gure urteko normalkuntza plan ere egina daukagu, eta hori ere lorpen bat izan da, norberak euskeratzen zuen materiala ez eramatea. Ze askotan ez nik egindako materiala. Alegin handi egin du ez, zuk egin duzu material hori, baina soldata jartzen duzu, irakaskuntzan aritzeko, eta egiten duzun hori denon onerako da. Zezu etortzenean material bat ematen bali mazete, gustora eta pozik hartzen duzu, orduan, materialeri zuk uste bali mazuzu atzetik handatorrena ere ederki eskertzen duela. Eta hori jasota daukagu nolabait olako sistematizatua, egindako material hori karpeta batean jasotzea departamento bakoitzean. Beste atal bada guria lan munduarekin harreman handia daukagu, urtero bukatze duten ikasleek 3 hilabete pasatzen dute lantokiko praktikak egiten, prestakuntza egiten, eta orduan ere, inzientzia, iristen geha, eta orduan enprestara joan behar dugu, ez da mesedez, hemen tutoren bat izendatu behar dugu, alda da Euskalduna, eta nolabait praktikak euskeraz egin alizateko. Orduan, enpresa askotan, gaur egungo krisia dela, eta egoera pixka bat, dana da, eta nahiko lan izaten dugu ikaslea praktikatan kokatzeko, baina hor inzientzia egiten dugu, eta orduan lan munduan ari dira enteratzen, ez da gure kabuz, baina gure zeregina ere badagola, esatea izue, mesedez euskaraz ere lan egiteko ere landu behar duzula edo prestatu behar duzula pertsonaren bat. Hor ere presentzia, lehen esan duena, gure presentzia nolabait zozer eragiteko ekuilu moduan erabiltzen dugu, baina ere badukagu behintzat enpresaren bat beti ikasle euskaldunak eskatzen diguna. Eta orduan hola pixka bat azpimarratzeko iruditzen zaigu dela, baina hortan ere normalkuntza eraguntzeta lan mundua diru atarten baldin badago eta etekin ateatzeko bidea baldin badago mugituko dira, baina bestela ez da inerreza. Beste aletikan, Ulibarri programan barruan edo eskolari zer ekarri dion, askorentzako zer pentsa eman die, eskolan barruan, eta lantalde hortan ari garenok edo batzorden ari garenok, babesa. Babesa ematen dugu, ez talako talde txiki baten iluminatu horiek zer egiten nahi diala eta, egin dezatela, baina lanik plemada gehiagin eman gabe. Orduan, nolabait hori implikatuta dagoela klaustrosoa, onartu behar dela klaustroan, iskanbila montatzen da klaustroretan, normalian, eta da urteko euskeraz aritzen den klaustro bakarra. Radiografia, isiltasuna gehiago sumatzen da, normal isil-isil zaudete, baina gehiago, arrazatu, gure klaustroak erderaz izaten dira, ez bada olako 2-3 elemento, betiko, horra idia. Euskaraz aritzen garenok, baina puntu hortan eta gaina oso eztabaida sutsua, eta hor azaltzen dira,
Hor aritzen dira, euskara ez dakitenak, eta gero euskaldundien horiek beti beste bien defensan, egoten dira nolabait, ez dakit nola izen, ez dakit bakoitza jarretzela bere izena aian. Eta hori izaten dugula, gure ez da bida, baina ondo goten dela, zen jendea enteatzen da, hizkuntza normalkuntza indarrean dagoela eskolan, mugitzen ari dela, eta Eta, babesa ematen digu eta indarra ematen dio nolabait, normalkuntza proiektu honi. Eta bukatzeko, ez dute txapa, uste pasan ez da denbora, baina, animo eman nahi dizuet, deno pixka bat emendikanea intardutateatzen gaela, eta jarretu behar dugula, aleak ereiten, egula gero, udaberrian edo usta jasotzen dela, urtero da udaberria, eta hortan ere jasoko ditugu emaitzak.